Gabon, ongi etorriak gurean gaur albistegira, 9 dira eta zuzenean ari gara Bilboko estudioetatik. Indarkeria matxista izango dugu izpide gaurkoan, izan ere iraganden maiatzaren 2an Madrilen hildako Amaseme Ibartarren ustezko hiltzailea atxilotu baitute gaur Madrilen Tetuan auzoan hain zuzen ere. Hauek eta bestein bat gure lerroburuetan. Beste gizon bat atxilotu dute sexu eraso bat egitea egotzita Euskal Herriko Unibertsitateko ikaslea da eta hainbat kide jazarri dituela jakin ahal izan da. Ostegunean elkarretaratza egingo dute Leioako kampuseko Mikel Laboa plazan. Pneumonia pairatzen duelaren zantzuak antzeman da, larri gaixo dagoen Igor Iparragirre Ondarroako presoa erietxera eraman dute. Oso larri dago Zornotzako sutean zauritutako pertsonetako bat. Bihar gertatutakoa salatu, udalari soluzioak eskatu eta biktimei elkartasuna helarazteko mobilizazioa egingo dute Zornotzako bizilagunek. Industria alorrari dagokionez, 2017 urteko lehen hiruhilekoan 5.782 milioi euroren esportazioak egin zituzten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako enpresek. IASP horretan egindakoa baino 13,2 gehiago. Mariano Rajoy, Espainiako Audientzia Nazionalera joan beharko du deklaratzera Gürtel auzia dela eta. Kiroletan, Irene Paredesek Frantziar estatuko PSG taldean jokatzen duen Legazpiarrak txapeldunen liga irabazteko aukera izango du etzi Cardiefen. Madrilen hil zituzten Amaseme Ibartarren ustezko hiltzailea atxilotu dute. Maiatzaren 2an ere hil zituzten 55 urteko emakumea eta 12 urtekoaren mutikoa. Alcobendas herrian izan zen krimena eta senide bati egindakoa aitortu ondoren, geroztik Espainiako polizia gizonaren atzetik zebilen eta gaur atzeman dute Madrilgo Tetuan auzoan. Egoerak haserrea eta samina eragin zuen Eibarren eta bertan herri mugimenduak eta ordezkari instituzionalek elkarretaratzea egin zuten. Indarkeria matxistarekin jarraituz beste gizon bat atxilotu dute sexu eraso bat egotzita, kasu honetan Euskal Herriko Unibertsitateko ikaslea da, eta hainbat kide jazartzea leporatu egiten zaio gainera. Ostegunean elkarretaratzea egingo dute Leioako kampuseko Mikel Laboa plazan, eta Euskal Herriko Unibertsitateak ere erabat eta errotik gaitzetzi du erasoa, eta elkartasuna adierazi dio kaltetutako emakumei. Pantailan datorren ostegunean Leioako kampusean egitekoa den elkarretaratzearen kartela eta bertan ere deitzaileen izenak ikusi ahal izango ikusten dituzue. Azken hilabetetan indarkeria matxistak Euskal Herrian hil dituen 6 emakumezkoak gogoratzeko siluetak margotu dituzte Santurtziko kaleetan. Margotzeak egin zituen emakumezkoetako batek espedientea jaso du eta ekintza oso larria egitea leporatzen diote. Hortaz, 1.500 eta 3.000 euro bitarteko zigorra ezarri nahi diote. Horren aurrean, Santurtziko mugimendu feministak egoera salatu eta udaletxeak izandako jarrera kritikatu du. Ezagun dugu emakumeok violentzia sistematikoki pairatzen dugula, etengabe, eta era berean indarkeria matxistaren aurpegirik ankerrenarekin esnatzen garela behin eta berriz, emakume bat erailtzen duten bakoitzean. Iazko azaroan, Santurtziko emakume feminista talde kopurutxo bat emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren karietara elkartu eta azken hilabeteetan jasotako indarkeria kasuen bilketari ekin zion. Zaila da kolpeak eta odola kuantifikatzea, baina maigaineratutako datuek egoeraren larritasuna agerian utzi zuten. 6 emakume erail Euskal Herrian, emakumeen kontrako hainbat eraso gurean bertan, eta jakin badakigu ia egunero emakumeren batek emakumearen udal zerbitzura jotzen duela indarkeriarekin zerikusia duen egoeraren batekin. Erantzuna hortaz, ezinbestekoa zen, premiazkoa, zilegia eta lanari ekin genion. Kartelak, pankartak eta violentzia matxistaren aurkako mezuekin batera margotutako emakume erailen siluetak. Alternatiba gisa autodefentsa feminista aldarrikatuz. Margoketak burutzen ari gine da,
udaltzengoa agertu eta 2 emakume identifikatu zituen. 4 hilabeteren ostean haietako batek espediente zigortzaile baten jakinarazpena jaso zuen. Burututako ekintza oso larritzat joaz, eta 1.500 euro eta 3.000 euro arteko isuna jasoko zuela jakinaraziz. Zein da bada ekintza larria? Emakumeok aski dela esatea, erantzutea, geure buruak antolatzea, egunero pairatzen dugun violentzia eta erailketen aurrean erreakzionatzea. Larria ez alda martxoaren 8an bere adierazpen instituzionalean hitzez hitz, pauso bat aurrera eman, violentziaren aurka agertu eta berdintasunaren aldeko konpromisoak hartzera animatzen duen udal batek, ondoren konpromiso hori bera ekintza bandalikotzat hartu eta erantzuna kriminalizatzea neurrez kanpoko isuna ezarrita? Guk ez daukagu egunkaririk, ez dugu udal aldizkaririk, ez eta irrati edota telebistarik. Guk pairatzen dugun violentzia sistematikoa kalean salatu behar dugu, eta kalean askatuta gaudela esateko bide legitimoa dela uste dugu, bizirik nahi ditugulako geure buruak, eta ez dugu etziko erasotzen, iraintzen, gutxiesten, jasartzen gaituzten artean. Ezin daiteke defendatzen dena pertsegitu. Hori bai larria, ezin daiteke kriminalizatu, indarkeria matxista salatzera bere burua behartua ikusi eta nahikoa dela aldarrikatzera kalera ateratzen denean. Ezin daiteke hain larria den egoera baten aurrean emandako erantzuna zigortu. Ez da margoketak egitea gustuko dugunik, baina jakin ezazue ez garela isilduko. Indarkeria matxistari aurre egiteko segiko dugula horretarako eskura ditugun baliabide guztiak erabiliz. Sentitzen dugu udala gobernatzen duen alderdi politikoaren kasuan den bezala, hormak garbi nahiago izatea, eta halako margoketek horren beste enbarazu egitea, baina guk gurean... Eta hornetako gazte jaietan indarkeria matxista salatzeko baita jaka dantza berezia egin dute asteburu honetan eta irudi ikusgarriak lagatu dizkigute. Ibon Iparragirre preso ondarrutarra ospitalera eraman dute berriro ere, senidek jakitera eman dutenez, 3 egunez ez dut gogorragaz egonda presoa, plakak ateratzeko eskatu du eta Iparragirrek pneumonia zantzuak dituela uste da. Hori dela eta Alkalamekoko espetxetik Madrilgo Príncipe de Asturias ospitalera eraman dute urgentziaz eta gogoratu behar da ondarrutarrak ISAC 3 estadioan daukala, hortaz bere egoera oso larria dela. Pneumonia zantzuekin Ibon Iparragirre presoa ospitalera eraman dute. Senide jakinarazi dutenez, 3 egunez egonda presoa ez dut gogorrarekin. Plakak ateratzeko eskatu du Iparragirre berak eta pneumonia zantzuak aurkitu dizkiote. Hori dela eta Alkalameko espetxetik Madrilgo Príncipe de Asturias ospitalera eraman dute urgentziaz. Senideek azaldu dutenez, duela 2 aste egin zizkioten odol analisien emaitzen zain jarraitzen du Iparragirrek. Halaber, gogorarazi dute azken odol analisiak 2016ko abenduko direla eta emaitza oso kezkagarriak ikusten zirela bertan. Senideek ez dute espero oraingo analisien emaitzak abendukoak baino hobeak izango direnik. Iparragirrek ihesa duka 3C estadioan. Oso larria da haren egoera, senda ezina. Duela 2 aste, Ibon Iparragirreren egoera kartzelarekin bateragarria ez dela zioen txostena aurkeztu zuten zenbait medikuk. Errenterian bestalde ustailaren batean Aitzol Gogorza larriki gaizorik dagoen presoaren aldeko mosaiko erraldoia osatuko dute.
Aitzolek eta bere gertukoek pairatzen duten sufrimenduarekin amaitu behar dugu. Horregatik, Aitzoli 100.2 artikulua ezartzea eskatzen dugu. Espetxetik kanpo eta bere ingurune afektiboan tratamendu egokia jaso dezan. Giza eskubideen defentsan artisau asko behar dira. Ezberdinen arteko zubiak eraikiz eta indarrak batu, hain beharrezkoa zaigu, eta hainbestean amesten dugun konponbidea lortuko dugu. Horregatik, dei egiten diegu giza eskubideen alde dauden lagun guztiei. Uztailaren batean, arratsaldeko 6etan, Zumardian gauzatuko dugun mosaiko erraldoian era aktibo batean parte hartzeko. Gure bizilaguna den Aitzol Gogortzaren askatasunean aldarrikatzeko. Aitzol etxera! Espetxe politikarekin jarraituz aipatu Idoia Mendizabal eta Jon González presoen semeak kartzela utzi behar izan duela 3 urtebete eta umea atzo atera zen Pikazenteko espetxetik, esan da bezala bere 3. urtebetetzea egin zuenean, eta hainbat ekitaldi antolatu dituzte aste honetan Ordizian sakabanak eta politika salatzeko. Gero eta gehiago dira, erabakiaren aroan murgildu nahi duten herri eta hiriak. Horiek horrela datorren ekainaren 10ean gure esku dago Bilbon antolatutako mobilizazio nazionala babesteko hainbat ekimen egiten ari dira egun hauetan. Gogoratu, ekainaren 10ean gure eskuk herritarron ituna bezala ezagutuko den proiektua aurkeztuko duela, eta erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamikak 2019an hiriburuetan herri galdeketak gauzatzea duela helburu. Hortaz, esan bezala, azken egunetan ekimenak egin dituzte besteak beste Bilbon edo Donostian. Horrekin batera, Nafarroan ekainaren 18an hainbat herri galdeketa antolatu dituzte azken hilabetetan izan den olatuari segituz. Oso larri dago Zorrotzako sutean zauritutako pertsonetako bat. Bihar gertatutakoa salatu, udalari soluzioak eskatu eta biktimei elkartasuna helarazteko mobilizazioa egingo dute Zorrotzako bizilagunek. Gogoratu, iraganden larun batean piztutako suteak 4 pertsonen bizitzarekin amaitu zuela, beste hainbat larriki zauritu zituela eta esan bezala horietariko baten egoera muturrekoa da, eta bihar arratsaldeko 7:00 auzo elkarteak deituta manifestazioa egingo dutela Zorrotzako kaleetan. Nafarroara begira jarriko gara orain, izan ere ekainaren 1etik aurrera publikoa izanen baita berriz ere Nafarroako ospitale guneko janari zerbitzua. Orain arte Mediterranea de Catering enpresak kudeatu du eta langileak kaleratuko ditu. Haien egoeraz inongo erantzukizunik hartu gabe. Gaur izan dute Nafarroako Legebiltzarrean osasun komisioa eta Nafarro gobernuko osasun kontseilaria bertan izan da. Eta honen hitzetan hasieratik zen gobernuaren asmoa ospitaleko janari zerbitzua publiko bilakatzea. Ekainaren 1etik aurrera izanen da berriz publiko Nafarroako ospitaleguneko janari zerbitzua. 2012an UPNek privatizatu zuenetik Mediterranea de Catering enpresak kudeatu du. Milaka kexaz josirik egonda haren ibilbidea eta orain gainera ez du erantzunkizunik hartu behar kaleratuko dituen 127 langileekiko. Are gehiago, erabat babesgabe utziko dituztela salatu dute langileek. Besteak beste, langabezia jaso ahal izateko paperik gabe. Nafarroako gobernuak era berean adierazi du ez dela posible izango subrogazio bidezko kontratazio bat, lanpostuak publikoak izanen direlako. 2 egunen faltan, Nafarroako gobernuko osasun kontseilariak adierazi du betidanik izan duela gobernu berriak ospitaleko janari zerbitzua publiko bilakatzeko asmoa. Espero bezala, erabakiaren aurka azaldu dira UPN, PSN eta PPN, eta gobernu berriari egotzi diote langileak babesgabe uztea. Laukoteko kideek berriz mahai gaineratu dute 2012an UPN izan zela privatizazioa bideratu zuena, eta hartan inongo ardurarik gabe kaleratu zituela 100 langile baino gehiago. Hori gutxiez, ospitaleko janariaren kalitatea ezin txarragoa bilakatu zen, harik eta gaixoek etxetik eraman behar izan dituzten elikagaiak. Kritikatu dute oposizioak gobernuari egotzi nahi diola Mediterranea de Catering enpresako langileen ardura. Enpresa berari erantzunkizunik eskatu baino. Aipatu daia da, 140 lanpostu publiko sortuko direla, eta zoritxarrez orain langilei buruz hitz egingo dut. Bai horixe. 140 lanpostu sortuko dira eta zer diot. Zoritxarrez egun Mediterranea de Cateringo langileen gehiengoa kalera doala.
hitzerdika ibili gabe. Eta zein da enpresaren estrategia? Eskuak garbitzea eta langileak botata uztea. Osasunbidearen gain, utzi zardura. Benetan harritzen hau, ez eskatzea erantzunkizunik enpresari. 2012tik gaude kezkatuta. Ez bakarrik ospitaleguneko gaixoek jaten dutenaren kalitateagatik. Baita ere, Nafarroko ospitaleguneko sukaldeak privatizatu zituztenean, kaleratu zituzten 140 langile hoiengatik ere. UPNek orduan entzungor egin zuen. Gaur, UPNek bandera darabil ikurtzat, Nafarroko bandera, langileak kezkatzen dituen irudia emateko. Industrial horrari dagokionez, 2017 urteko lehen hiruhilekoan 5.782 milioi euroren esportazioak egin zituzten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako enpresek. Iaz, epe horretan baino 13,2 gehiago. Eta, esan behar da, baita ere, are gehiago handitu direla importazioak, 34,9 egin zuzen ere. Azken urtean, bikoiztu baino gehiago egin dira, 130,6 Petronorrek eta beste enpresa energetikoek Bizkaiko portuan barrena egiten dituzten lehen gai energetikoen importazioak. Energia sektoreak oso pitzu txikia du Araba eta Gipuzkoako industrian, Bizkaian berriz esportazioen 19 eta importazioen ia 40% ekartzen baitu, baina ez da bezala, orotara esportazioak kasu honetan 13,2 igo dira Euskal Autonomia Erkidegoko industria alorrean. Hauek aspektu sozioekonomikoan aipatu behar genituenak eta berehala nazioarteko informazioarekin gatoz. Nazioartean, Mariano Rajoy Espainiako Audientzia Nazionalean deklaratu beharko du Gürtel auziaren baitan. Uztailaren 26an hitz egingo du epaiaren aurrean Mariano Rajoyk lekuko gisa. Espainiar estatuan eta ustelkeriarekin lotutako kasuekin jarraituz Manuel Moixen izena izango dugu aztergai. Ustelkeriaren aurkako fiskalburua hain zuzen ere, informazio ezberdinen arabera offshore enpresa bat baitauka Panaman, 2012az geroztik Infolibre egunkari digitalak gaur argitaratutakoaren arabera. Informazio iturri hauen esanetan, enpresa horren jabetza bere anaiarekin partekatzen du eta Moixi 25% dagokio. Eskozian, bestalde, Scottish National Partyk erresuma batuko hauteskundetara eramango duen programa aurkeztu du gaur Nikola Sturgeonen bidetik. Bertan neurri ekonomikoak dira nagusi eta ez dute baztertzen Jeremy Corbynek gidatzen duen alderdi laboristarekin akordio aurrerakoia egitea behin bozaki garota. Aditzera emandako manifestuan ez da independentziari buruzko galdeketari aipamenak egiten, baina edabien galderei erantzunez Sturgeonek adierazi du 2018ko udazken eta 2019ko udaberri artean independentziari buruzko bigarren galdeketa egiteko asmoa duela. Azpimarratu du Sturgeonek, esan da bezala 2018ko udazken eta 2019ko udaberria bitartean, Eskozian independentziari buruzko bigarren herri galdeketa antolatu nahi du SNPek. Kolonbian bestalden beranduenera datorren ekainaren 20an utziko ditu FARCek bere armak Nazio Batuen elkartearen esku. Ostegun honetan zen horretarako epea amaitzekoa, baina muga luzatzea adostu dute bai FARCek bai Kolonbiako gobernuak. Mundutik datorren beste albiste bati erreparatuko diogu, izan ere Manuel Antonio Noriega Panamako diktadore ohia hil egin baita gaur Panama hirian 83 urte zituela. Manuel Antonio Noriega Panamako hiriburuan jaio zen 1934an eta karreran militarra egin ostean armadan ardura handiko postuetara iritsi zen. 1983tik 1989 bitartean Panamako diktadurako buru izan zen eta zenbait adituren arabera Estatu Batuetako inteligentzia zerbitzuko kide izan zen, ziako kide alegia. Eta hain zuzen ere, Washingtonek berak laguntza eskaini zion horrek ondoren kargutik kendu zuen 1989
1989ko inbazioarekin. Izan ere, Estatu Batuakek George Bush aitaren mandatupean Noriegak narkotrafikoarekin zerikusi zuela leporatu aipatu egin zuen, eta ondorioz inbazio militarra eta interbentzio militarra egin zuen Panamako lurrean. Bertan 3.000 lagun hil egin zituzten inbazio horretan, euren artean Juancho Rodríguez argazkilari bizkaitarra. 17 urtera kondenatu egin zuten Noriega, 2010an Frantziara estraditatu zuten, eta handik Panamara 2011ko abenduan. Aipatu behar da, tarte batez, Euskal Komunitatearekin tratu izan zuela Noriega, 1989ko abenduan, Estatu Batuetako armadak herrialdea inbadutu zuen urte horretan. Izan ere, Noriegak Vatikanoren nuntziatupean izan zuen aterpeetan 4 euskal deportaturekin topo egin zuen, Jose Sebastian Laboa Monsignori Pasaitarraren babesean. Eta orain, kiroletako tarrateari atea irekiko diogu, eta bertan Irene Paredes dugu protagonista, izan ere Legazpiarrak Europako txapeldun izateko aukera izango baitu datorren ostegunean, gogoratu, Irene Paredes egun Paris Saint-Germain taldean jokatzen duela, eta Frantziarrak Lyon mendean hartu beharko dute etzi Cardiffen txapeldunen liga irabazia izateko. Gipuzkoarrak iraganden denboraldian liga atletikekin konkistatu zuen, eta urten Europako onenekin lehiatzeko aukera izan ondoren, aparteko maila erakusteaz gain, izan bezala ostegunean txapeldunen liga irabazteko aukera izango du Irene Paredesek. Eta Paris Saint-Germain aipatuta, esatea baita ere Unai Emeryk gizonezkoen taldeko entrenatzaile gisa jarraituko duela, hala baieztatu duela talde paristarrak iraganden larun batean PSG-ek Angersen kontra kopa irabazi ostean. Zurrumurruak, fitxaketak, kontratu berritzeak eta bestelakoak ditugu izpide futbolean. Eta atzo, Mauricio Pellegrino Alabes utziko zuela iragarri ostean, gaur talde gasteiztarrak bere lehendabiziko fitxaketa iragarri du. Ermedin Demirovic bosniar gaztea izango da, bere herriko 21 urte zazpiko selekzioarekin aritzen dena, eta Alemanian Leipzig edo Hamburgoren moduko talde handien arrobian ibilitakoa da, esan bezala. Ermedin Demirovic da Alabesen lehendabiziko fitxaketa. Eta aurren denboraldiari dagokionez, Atletikek Liverpoolen aurkako lagunarteko partida jokatuko du datorren abuztuaren 5ean Dublinen. New Balance Kirol arropa markak bultzatutako norgehiagoka izango da hau, izan ere bi taldeak jantziko baititu enpresa Estatu Batuarrak datorren denboraldian, eta talde zuri-gorriak baieztatutako lehen lagun arteko partida izango da hau. Hala ere, bera beste izango Atletikek eta Liverpoolek elkarren artean jokatzen duten lehendabiziko partida, izan ere 1983ko udazkenean Europako koparen baitan bi talde hauek bi partidetarako kanporaketa jokatu zuten. Hortxe Atletikek gaur elkar banatu dituen irudiak, 1983an Anfielden jokatutako norgehiagoka horren irudiak, eta ikusi besterik ez dago orduan Liverpoolek zeukan 11koak Kenny Dalglish, Ian Rush edo Michael Robinson bezalako izarrekin, eta aurrean Javier Clementek zuzentzen zuen Atletik, Andoni Zubizarretarekin ATPan, Andoni Goikoetxearekin, Miguel de Andres eta bestelako hainbat izarrekin, hori 1983an izan zen, eta esan bezala datorren abuztuaren 5ean Dublinen Atletik eta Liverpool Liga eta Premier League modu ederrean prestatzeko partida izango da hau. Eta, esan bezala, hori Atletiken lehendabiziko partida izango da aurre denboraldi honetan, zurrumurruak hainbat dira, eta futboletik saskibaloira egingo dugu salto, izan ere, momentu honetan zuzenean ari gara Bilbotik, eta Gasteizen saskibaloi partida jokatzen ari da Baskonia eta Valentzia Basket, ACB Ligako finalerdietako kanporaketako lehena, eta atsedenaldian talde gasteiztarra markagailuan aurretik da, 41 eta 33, eta esan bezala, atsedenaldian daude honetan, eta Baskonia aurretik dago markagailuan. 41 eta 33. Eta kulturari dagokionez, datorren ekainaren 30ean eta uztailaren 1ean eta 2ean Lekorren egitekoa den Euskal Herria zuzenean jaialdiari buruz hitz egingo dugu orain. Musikari dagokionez eskaintza zabala izango du jaialdiak, eta hainbat dira bertan izango diren taldeak, besteak beste PLT, Nova Twins, Maria Renan de Grubelez, Gukan, Aquanaru, Sea Maiz, Untza,
The Mitsubishi Bar, Smoky Joe and the Kite, Cafetera Roja, Las Cumbia Queers edo Omis izango dira besteak beste, baina, dakizuen moduan Euskal Herria zuzenean jaialdiak musika haratago eskaintza zabala ematen die bertara hurbiltzen direnei, eta eztabaidagunean 11 gai hartuko dituzte hizpide, autodeterminazioa bake prozesuetan, ekonomia feminista, ideologia maskulinista desaikeritzeko bideak, eta erresistentzia bai, baina gero zer dioen tailerra ere bertan izango duzu, Lekornen. Eta Lekornetik Arabarako bidea egingo dugu, 10. urteurrena ospatuko baitu Amurrioko Gazte Asanbladak aurten, eta horretarako Aiaraldeko herrian bideoklipa aurkeztu dute gazteek, euren Gazte Asanbladaren lehendabiziko hamarkada ospatzeko. Gure ibilbide partikularrarekin jarraituko dugu, Lekornetik Amurriora eta orain Arroabera joango gara, izan ere bertan ospatuko baita aurtengo Gipuzkoako eskola txikien jaia hitzordua ekainaren 11an izango dute, 4 gune antolatu dituzte auzoan, eta ospakizunaren bueltan sortu dituzten abesti eta bideoklipa aurkeztu dituzte gaur, eta berarekin utziko zaituztegu. Gure partetik besterik ez, gogoratu 11.eus webgunean zein Facebook eta Twitter sare sozialetan aurkituko gaituzuela. Esan bezala, gure partetik besterik ez, eskerrak pantaiaren bestaldean zein albistea streaming bidez jarraitu duzuen orori, eta Gabon pasa, bihar arte! Baserritan